egia da oso intentsua izan dela, oso konprimitua eta lotxa pixka bat ere sentitu dugu hain azkar moztu behar izanaz, eta paperito hauek ezakit denok ikusitu zuen, baina hauek izan duten protagonismoa handiek izan da, baina hori tokatzen da eta Bai, batzuk ibizarie argazkiak ateratzen eta hori hemen jarri den, ari da uste hori, hau web orrialdean egongo da, eta eskura horien gauzue hemen esan da guztia eta gana, bale? Batzuk izaetelako larri. Bai bideoak eta bai konferentziak ere, eta loturak, eta gondiren estekak, eta horrelakoak izango dira ikuko dituzue eskura, bai? Hori, hau behi ezker da, eta, besan gabe doa, UEUko taldearen lana gabe, hau ezinezko izango zen. Kristo lana da, ni oso harretuta garatu nahi, zuko zuek ere, zerako azpigitura sortzeko gaitasuna daukate, zerako kailua eta hori, kongresista txikien kit bat daukate, oso funtzionatzen du, eta oso esan nik idazten ibili gara, zer ondorio eta zer eda, guztut oso goiz dela horretik guretzat ere ondorioak ateratzeko, baina zertxo bai jaso nahi izan dugu eta horna ekarri, ezta. Eta lehenik eta behin, esan 10 urteren ostean berriro bildu gara, eta ez da gutxi, berriro bildu gara, hainbat gai atera diremen mai gainean, eta argi geratu da, Euskaltegiko datozen urteetan paper garrantzitsua bete beharko dugula, Euskararen normalizazio prozesuak edukiko duen bigarren bultzada edo bigarren oraldi, gurutze bide, gurutze ez dakiz zelako honetan, baina Euskaltegiak ez gara desagertu behar, argi geratu zen atzu ere lana bat dugula, lan asko dago, esparru berriak zabaltzen dira, orain arte egiten dugunaz beste gauza batzuk ere ikasi beharko ditugu edo egin beharko ditugu eta hori horrela da, ezta. Hemen agertu den hitz nagusia atzo bintzat agertu zen hitz nagusienetako bat elkarlana izan zen, ezta? Elkarlana aipatu zen bien baino gehiagotan eta gu konbentzituta gaude, hau ez abe bakarrik, ez euskaltegi bate bakarrik, ez denon elkarlana ez unibertsitatea bakarrik, ez? Badaude hor hainbat elementu eta gaur argiago ikusi dugu Mikelek esplikatu dituen tresnoiekin nahikotxo geratu gara hau zabalik, hau gu behar dugu zergatik ez daukagu, ez? Eta horrelako, elkarlanerako bideak sortu behar dira eta edikatu, ezta? Gu UEUko botoiatika sailetik prest gaude horretan laguntzeko, gure ekarpen sume egiteko, eta jardun topaketa honen ondorioetako bat izango da, guk hemen jasotakoa bildu, nolabait ere eskaini komunitateari, gure komunitate honi eta gero klaseetan egon direnei, ezin izan direnei etorriz, badakigu jende askok interesa eduki duela, baina klaseak hor zeuden eta klaseak eman behar ziren. Irakasle askok adierazi digute etorriko zirela, baina ezin izan dute besta. Eta labur esateko, atzo ikusi genuen hizkuntz politikaren arduradun nagusiek zer esaten ziguten, ezta? Bai Miren Dobaranek eta Paul Bilbaok bizitz prozesuaren gako batzuk aipatu zituzten, adibidez Euskararen presentzia eremu digitalean, Euskararen ezagutzaren unibertsaltasuna, hizkuntzaren behar hori sentiaraztea, prestigioa eta Euskararen inguruko mezu positiboak eta egokiak bideratzea eta gero doakotasunarena, ezta? Guretzat argi dago urrats garrantzitsua dela, doakotasuna eskubidea da, eskubide hori izan ez duenak eskubidea dauka, merezi du, ez? Baina besteok ere behar dugu horiek ere euskaraz jakitea, beraz, euskaraz bizi ahal izateko beharko dugu besteek ere euskara ikastea eta askotan dirua bada traba hori ikasteko. Orduan, doakotasunerako horretan urratsak eman behar, ezta? Josu Peralezek erakutsi zigun, 35.000 inguru ikasle ditugula, horretan ez garela ez dugula inbeste aurreratu, 36-tik, 37-tik, 30.000 ziren orduan, baina, esan zigun ikasleak zaharragoa direla eta gu ere zaharragoa garela, garai batean ikasle ziren,
ikasketa arreglatu egiten zituztena joaten ziren euskaltegira, gaur egun horiek ez dira etortzen, baina, gure ikasleak sartu dira, eta gu ere zaharrago gaude. Orduan, nolabait ere bidea eman behar zaio erreleboari, edo datozen urteetan hainbat irakasle jubilatu egingo dira, eta jakina beharko da horiek errelebatzea, eta horretarako prestatu beharko da nolabait ereko azpiegitura, formakuntza ere askotan aipatu da egunotan, eta lehen formakuntza horretan, gaur egun irakasle ditzen diren magisteritza daukate, edo badago kap formatu hori, ez dakit euskaraz da, kap erabiltzen da normalean. Eta hori ere, gurean ez dago, horretan ere pentsatu beharko dugu, ez da. Gero, egia da, euskaltegietako protagonistak eduki genituen hemen, arduradunak, eta hor hainbat arazo mahaigaineratu ziren, batetik euskalduntza alfabetatzearen egituratze bera egokitu beharra hitz egin zen. Garai bateko, ez dakit akats historiko ez daiteken, edo garai batean zeuden gatazkek sortutako ondorioak dira gaur egun daukagun egituraketa, adibidez, sare publikoa udaren menpegon eta nolabait ere sare izaera ez izatea, edo pribatu edo euskaltegi homologatuetan dauden zenbait egoera, lan baldintzak nahiko gogorra dira, ordu kopuru handia daukate ikasleek soldata duin bat etegal izateko, ondorioz prestakuntzarako aukerarik ez dago, eta finantzazio sistema bera askotan aipatu zen, eta jakina egokitzapen horiek egiteko finantzazioa behar da, eta gogoa badaukagu indarra ere bai, baina finantzazioa da pixkat igual hor zaiatzen duena, eta hortaz ere hausnarketa egin beharko dugu, ezta. Gero komendatu zen ere baduela ebaluazio sistemak berak izugarrizko eragina daukala klaseak emateko orduan. Hau da, norbaitek aipatu zuen, azkenean ega bera bilakatzen da gure kurrikuluma. Eta ikasteko klasean egiten diren jarduera gehienak azterketa bera gainditzera begirako dira, eta ez bakarrik askotan erosoa ere badelako. Guztio dakigu azterketa bat prestatzen espezializatzen bazara espezialista bat izango zarela. Eta ega prestatzeko irakasle hau oso ona da, askotan ez duten da, ezta? Baina ikasleek eurek ere eskatzen dutelako, zuzen ere, eta horren arira, hainbat kezka sortu ziren, adibidez gaur egun A1 eta A2 tituluak emateak berak ekarri duela lehen egara edo C1 mailara, C1 mailan gertatzen zen arazo hori, zuzen ere azterketa izatea helburu, gaur egun A1 eta A2 ere badaukagula, eta B1 eta B2, ez? Hori nolabait ere, horri ere pentsatu bat eman marko zailo, ezta? Ezagutzatik erabilerarako urrats horretan lagundu alizateko, edikatu zen hizkuntz kortaeratek ikari gisa ere funtzionatzen hasi beharko ginatekela, gaur ere Inigo Izuzkizak aipatu du, benetan hori dela ez bakarrik ikaslearen errealitatean eragitea, ikaslea erdigunean jarrita egon behar duela dino kurrikulumak, eta hau da zuzen ere horretarako zera ezta. Begiratu genien ere hiztun berriei, Estiem Horrotuk bikain ekarri zegun egin duten ikerketa hori, eta ikusi genuen sarretan ez dira hiztun legitimo sentitzen. Eta horregatik garrantzitsua dela euskaltegietan argi izatea euskal hiztun berriak hiztun aktibo bihurtzeko zeintzuk diren ikasketa prozesuan gako mesedegile eta oztopatzaileak. Horri ere begiratu egin beharko diogu. Esparru berriak aipatu ditugu, eta esparru berri handi bat euskal duintze prozesua behar duena lanmundua da. Lanmundua hortxe dago, oso handia da, elefante bat baino nik uste nuke manada handi bat da, eta horra salto egin beharko dugu, ezta? Eta gainera Maili Etxebarriak argi erakutsi zigun, behar hori benetan badagoela. Euskara Planak 80ko hamarkadan abiatu ziren, eta urratsen nahikotxo eman dira, eta berak niretzako oso esanguratsua izan zen bi bide paralelo horien
irudia, ez dakit, ni horrekin geratu nintzen azu, ez da? Zeran da posible bi bide horiek batera joatea, baina elkar ikusi gabe, ez da? Ari dira batetik lan munduan euskalduntzen, baina eta gu ari gara helduak euskalduntzen euskaltegietan, euskaltegi helduak dira lan munduan daudenak, azteren bat egongo da esplotatuta, baina ez dela. Eta orduan, bi bide horiek juntatu eskero autopista potente bat egin izango genukela zen niri etorozitzean irudia, ez da? Txabarrik erakutsi zigun, Luis Marik, kurrikulumak badituela bide berri bat dakarrela printzipioz, eta horrek eragin zuzen auki beharko duela gure irakasteko moduetan. Baina argi geratu zen ere horretarako formakuntzaren beharra. Ez da posible paradigma batetik bestera pasatzea berez liburu bat daukagulako eskuartean. Eta horretan ere prestakuntzaren beharra azpimarratzeko. Eta Roberto Milgok apur bat erakutsi zigun horrek zelako eragina dauzkan gero klasean programatzean eta unitateak aukeratzerakoan eta horiei aurre egiterako orduan. Gaur goizean, Leirek eta Ibonek ahoskoaren garrantzia hitz egin digute, argi utzi digute ez dela gauza bera idatzizkoa irakastea eta ahoskoa irakastea, eta beraz horrek nolabaiteko aldaketa bat ere eragin behar dugu eta betaurreko berezi batzuk beharko ditugula ahoskoari begiratzeko idatzizkorako balio ez dutena. Idatzizkoak ez diren bestelako betaurreko batzuk beharko ditugu, ezta? Eta horretarako materialak ere egokitu beharko dira. Hane hortegak hortaz hitz egin dugu, eta orduan ze material mota beharko genuken bai idatzizkoa, baina batez ere ahoskoa lantzerakoan. Eta alde hortatik, dauzkagun tresnek ere egokitzapen bat beharko luketela, nola ikasbil, ikasbilen gaur egun, dokumentu mota gehiago, pentsatu beharko da non bilatu, non dauden dokumentu horiek, baina batez ere gero sailkapenean, guk gero horiek behar ditugunean, behar bezala topatu alizateko. Eta gero, Abelek eta Mikelek egin dute ordu betean beste horrelako topaketa bat osoa egiteko nahikoa gai zeuden eta ordu betera ekarri dute, beraz, nik uste dut denok geratu garela gehiago jakiteko gogoz, ezta? Mikelek harrituta utzi gaitu dauden tresna batzuekin, nik uste dut guztiek hortzak zorrotz daramazkigula pentsatzen nola erabilditzak egon hauek tresnak, eta batez ere berri hori elkarlana aipatu duzu, Mikel, eta nik uste dut oso interesgarria dela, ze guk baditugu kezka batzuk, eta seguranik elkarrekin hitz egin espero topatuko genituzke konponbide politik, ez? Eta zuek ahoskoaren prozesamenduen eta aurreratzen duzuen heinean, guk askoz ere aukera gehiago izango ditugu. Eta bukatzeko, erakutsi dugu badaudela zenbait proiektu edo intuizioz edo ez dakigu zelan, garai batean euskaltegiak sortu zirenean gertatu zen bezala, intuizioz eta gogoz eta batzutan militantzia puntu handi batekin ere, koherentea direnak aurretik aipatu ditugun gauza guzti horiekin, ez da? Orduan, horiek partekatu beharko ditugu, gure asmoa konbidena ere benetan interesgarria da, nik aurkatzen izuet ikustea, etorkinekin zelan egiten den lan bat hizkuntzak zelako garrantzia duen zaintzan kasu honetan, ez baina beste hainbat esparrutara ere estrapolateken esperientzia da. Eta, niretzako oso interesgarria da esatea, hau badago, eta beraz, eratu ditzagun horrelako proiektuak. Horretarako modulaje berriak beharko ditugu, ze, klaro, lan munduan ez da posible 10 orduz klasean egotea, edo 5 orduz batzutan ere kostatzen da, eta malgutasun pixka bat beharko da hor, eta noski finantzazioa bilatu behar denak, jakin beharko du nondi bilatu. Eta besterik gabe, espero ezagun, 16 urte ez direla pasako, urrengo arte, eta gure konpromisoa bada hau biltzea, eta batez ere, hau biltzen dugunean, zuek ekarpena egiteko aukera izatea nahiko genuke. Eta norbait geratu bada zerbaitekin, ura bidera dezakezue zuen galderak, zalantzak, ekarpenak eta dena dakoa, eta oso pozik hartuko ditugu. Ze,
Orain aste pare bat edo hiru hartuko ditugu opor, baina bilduko gara berriro eta horrein jarraituko dugu. Beste azken gauzatxo bat, UEko glotodeatika saila, behintzat beste sailak ere, baina zabali dago, norbaitek parte hartu nahi izango balu, lekua badago. Eta gero, Artizarran, supatzen dut ezagutzen duzuela gehienak, baina hor dago Artizarra, ez dakit nola, sare sozial bat da, eta bertan Euskal profesionalen sarea da, eta Artizarrean badago glotodidatika atala, eta beraz hor izen ematen baduzue, hor sortuko dira, egongo dira materialak hor ere eskuragai, informazio ezberdina zabatuko da, eta elkarren arteko harremanak errazten duen sarea da. Eta zekil lantaldeko norbaitek beste zerbait gehitu nahi badu, ja, 5 minutuko pasatu dute, amaitu da.